Kaixo, teknologia on bat zer den definitu beharko bagenu, erabiltzailearen beharrak asetzen dituena dela, esan daiteke. Baina adineko pertsona baten edo behar bereziren bat duen pertsona baten beharrak ez dira berdinak eta aldaera gehiago ere badira. Gaur behar horiei guztiei erantzuna ematen dieten teknologien adibideak erakutsiko dizkizuegu. Teknologia irisgarriak izango ditugu hizpide. Guztioi, bizitza errazagoa egiten diguten teknologiak. Has gaitezen! Teknologia pertsonek erabiltzeko sortzen da, baina pertsona guztiak ezberdinak gara. Eta guztiok ez ditugu ez gaitasun kognitibo berdinak, ez da teknologia erabiltzeko aukera berdinak ere. Euskal Herriko Unibertsitateko egokituz ikerketa taldeak teknologia irisgarria izan dadin lan egiten du. Nestor Garai ikertzailearekin irisgarritasunaren gakoez hitz egingo dugu. Eta teknologia pertsonetara egokitu beharko litzatekeela azpimarratu digu, ez pertsonak teknologiara. Kaixo, Nestor, desgaitasunaz edo behar bereziez ari garenean ohikoa da edo errazena da teknologia lagungarria dela pentsatzea, ez da? Hala da, beti da, hala. Bai, neurri handi batean, bai, hala izaten da, baina, bueno, batzutan teknologia gehiegizkoa sortzen da, batzutan teknologia sortzen da desgaitasuna kontuan eduki gabe, eta, bueno, bai, ona izan daiteke bere neurrian hartuta eta bai, pertsonengan pentsatuta garapenak egiterakoan. Zuek teknologia digitalak egokitzeko lan egiten duzu, ez da? Zertan datza zuen lan hildo hori? Duela 40 urte sortu zen gure taldea eta, bueno, lana egin dugu batez ere saiatzen teknologia digitalak irisgarriak egiteko pertsonentzat. Hasiera batean ziren gailuak erabili ahal izateko, gailu informatikoak erabili ahal izateko, gaur oso hedatuta daude, eta, bueno, askotan, zentratu izan gara azken aldian web bidezko interfazetan, ze weba da interfaze zabalena mundu guztieraino iristen da, eta orduan, saiatzen, ea weba irisgarria den, eta horrez gain, bizitza independentea lor dezaken jendeak teknologia irisgarriak erabili. Ordenagailuei edo mugikorrei buruz hitz egin dezagun, guztiok erabiltzen ditugun gailuak direlako, zeintzuk dira gailu horietan ohiko behar bereziak? Bueno, ohiko behar berezia dira, interfazearekin lan egitea, orduan eskuratzea erakusten dena interfaze horietan, soinu irudi eta dardaren bidez, bai, guztiok igual dardarak erabiltzen ditugu mugikorretan, eta hori ere ukimen bidezko interfazea da. Gure nahiak esan behar dizkiegu eta irekita egon behar dute, gure gaitasunen arabera jasotzera gure komandoa, gure agindua, gure beharrak. Kognitiboki ere lan egin behar da, ulergarriak izan daitezela eta uler gaitzatela interfazeek edo aplikazioek barrurago sartuta. Bere ulermena barrurago daukagu, beste guztia, zentzumenak eta adarrak, gorputz adarrak, kanpo aldean dauzkagu. Teknologiak aurrera egin duela, zalantzarik ez dago, baina irisgarritasunak maila berean egin du aurrera. Lasterketa horretan, orain arte batez ere, bi hurbilpen egon dira, proaktiboa eta erreaktiboa. Erreaktiboa da gehiagotan erabili dena, hau da, sortu teknologia eta gero partxeak jarri. Ondoren egokitu. Bai, proaktiboa litzateke hasieratik kontuan edukita, jendeak ezaugarri desberdina dauzkala eta horien artean desgaitasunak daudela. Orduan, bai, normalean teknologia horretik, gero desgaitasuna sartzeaeko partxeak
egitea eta bukaeran legedia azaltzen da. Dena den, badago guztiontzako diseinua delakoa, aspalditik sortu zen, eta bai, ari dira garapenak egiten, hasieratik kontuan edukita benetako erabiltzaileak eta zein egoeratan erabiliko dituzten aplikazioak eta ekipoak. Mari Carmen eta Juanjo GSR Debagoiena zaharren egoitzan bizi dira, eta betaurreko birtualak darabiltzate beraien egunerokoa hobetzeko. Egia esan Juankok bizikleta itzen dauen bitxartian beti jartzen dotzau rekorridon bat, eta beti izan bida leku ezagunetik, Donostiko bahia, ero Urkuluko paseua. ¿Sabéis ikusten? Bienvenidos a Donostia San Sebastián. Donostikoa san azkenian, ez da? Hor pasiuan, ez? Ero? Eta azkenean honek laguntzen dutzen aberai da, ariketa fisikoa itzen dauen bitartian da, plus bat bezala. Fisikoki dan onura da mobilidadelatik, kognitiboki dauen ondura da, atentzioa eta konzentrazioa mantendu bidauelako, eta gero afektiboki bai onura asko dauko, azkenean beretako oso signifikatibua da lekua die. Oroi enpresaren betaurreko birtualak dira, eta helburu jakin batekin sortu dituzte. Teknologia honen bitartez, lortu nahi ditugu bi helburu desberdin. Lehendabizikoa da ongizate emozionala sortzea, bidai birtualak edukitzeko aukera emanez, eta bigarrena da estimulazio kognitiboa lantzea. Hau da, adinarekin nolabait ere galtzen ditugun funtzio horiek entrenatzea, ez? Jorge Meilin eta Iñaki Aranburu Oroi enpresaren sortzaileak dira. Hasieran, errealitate birtualeko teknologia, turismora eta bidaietara bideratzea zuten lehen helburua. Baina erakustaldi batean ohartu ziren, oso interesgarria izan zitekeela baita ere, adineko pertsonentzat eta mugikortasun arazoak dituztenentzat. Horretarako hori bai, teknologia eraldatu behar izan dute. Orduan gauza honi ezagutu behar izan dire, ala nola esperientziak, ez? Azkenean, guk sortzen ditugun esperientziak guztiz egokituta egon behar dira adinezko pertsonentzat, eta ez bakarrik adinezko pertsonentzat, baizik eta baizik eta deterioro kognitiboa, dementziak eduki dezaketen pertsonentzat. Gaur egun, 4 aplikazio desberdin dauzkagu, alde batetik ongizatea bermatzeko aplikazio bat, gero estimulazio kognitiboa lantzeko aplikazio bat, gero ariketa fisikoa lantzeko aplikazioa, eta azkenik mugikortasuna lantzeko aplikazioa, orain dela hilabete atera dugu. Eta ideia da Netflix antzeko bat bezala, hilabetero juten gara eduki berria sortzen aplikazio bakoitzereko. Te pongo las gafas, ¿vale, Carmen? Bai. Venga. Sabrás, tú sabrás. Vale. Ya veo que ya está en marcha. Carmen, ¿vale? Pues estoy viendo una carretera. Ah, vale. Mari Carmenen kasuan, gehien bada onura kognitiboa, asko da, hori atentzioa eta konzentrazioa mantentzen dau, gero bai hizkuntza belantzen dugu berakin, galderak itxengo izen bitxartien, bera espresetan doia. A ver, tú ahí te puedes mirar para arriba, para abajo, irás viendo... Eta herramienta honek die oso positiboak, azkenean hemen bai pasetan dena mobilea aldetik eta reduzin hori daukinak eta ezin dauenak bidai batzukein, azkenean honei esker ikusten daue gauza bere bizitan garrantzitsuak izan dienak eta jarraitzen daue mantentzen ikusi izan dauen gauzak. Erabiltzaile berriak ezagututa, irudien estimulu maila egokitu egin dute. Hori bakarrik ez, gailu hauek irisgarri egitea, hau da, erabiltzaileek erraz maneiatzeko modukoak izatea, beste erronka bat izan da. Errealitate virtualaren munduan ez daude irizpide batzuk jarraitzeko, ez? Ez daude beste teknologia batzuekin, igual tabletarekin edo ordenagailuan, bai egin direla liburu antzeko batzuk. Kasu honetan errealitate virtualen ez daude irizpide batzuk jarraitzeko. Gailu teknologikoak irisgarriak izatea da besteak beste, Mondragon Unibertsitateko Diseinu Berrikuntza Zentroko lagunen lana.
Askotan gertatzen zaiguna da, pertsonak egokitu berri izateala teknologiak eskatzeitun gaitasun horieta, eta askotan behin produktua garatuta daunean edo teknologia garatuta daunean konturatzea ez gala erabiltzeko gai. Eta orduan berri izateite gehitutako edo gero jarritako beste teknologia gehigarri batzuk. Betaurreko birtualen kasuan, Elkartu Federazioaren laguntza izan dute. Desgaitasun fisikoa duten elkarte ezberdinek osatzen dute. Erabileran zenbait traba ikusi bituzte. Alde batetik, teste horiekin aurretik bai ingenun ikerketa eta zientziakea zer izateun teknologia horiek irisgarriak izateko zer inberdan. Eta konturatu ginen, jendeak erabiltzako orduan, zientziak esateun hori askotan ez dela aplikatu, eta bestalde baitare arazo batzuk zor daitezkela. Ordu noai lanian nahi geha, irizpide batzuk garatzeko, bai zientziak esateuna, bai praktikoan pertsonak esan digutena alderatu, eta irizpide batzuk sortzeko enpresa garatzaileei laguntzeko hasieratik teknologiak irisgarriagoak izan daitezen. Irisgarritasun irizpideak ezarrita, oroi enpresak begibista etorkizunean du jarrita. Teknologiari dagokionez, azkenean guk uste dugu errealitate virtuala errealitate mixtoa izatera pasatuko dela, eta hortan lanean hasi gara. Errealitate mixtoa da azkenean, nolabait ere, benetazko mundua eta mundu virtuala elkartu ite ditun teknologi berri bat. Aurrerantzean ere, arazoak dituztenei urruti geratu zaizkien lekuak gerturatzen jarraitzeko asmoa dute. Behar berezi ezari gara, teknologia asko dago, behar berezi horiek asetzeko. Adibidez, guazen zehaztera, ez da ikusmen urritasuna duen jendearentzat zer baliabide teknologiko daude gaur egun merkatuan. Asko dia, gero guztiok erabiltzen ditugun, ahots sintesia, erakusteko, esateko zer dagoen pantailan erakutsita, eta hizketa ezagutza, beraiek komandoak edo aginduak ahots bidez esateko. Contactos, aplicaciones, ajustes, bloqueo de pantalla, asistencia inteligente. Gero, edonork erabiltzen ditu. Baina, horiek ere teknologia asko daukate, aplikazio batzuk, adibidez, jakiteko ze kolore kombinazio daukaten jasteko moduan, ze, karo, beraiek igual ez dituzte koloreak bereizten, eta orduan aplikazio batekin, mugikorran jarri, eta esan, hau gorria da, hau beltza, hau ez dakiz zer, eta agian esaten dizu kombinazioa oso gokia litzateke. Barrelako aplikazioak ere badauzkate, eta ezaztu, guztiontzako ere mesedegarri izan daitezkela horietako batzuk. Dena den, badaude katalogoak, estatu mailan oso ospetsua da CEAPATeko katalogoa, eta hor, bilaketak egin daitezke jakiteko ze teknologia dagoen, zer zereginetarako, eta behar berezi bakoitzarentzat. Bai, zeregin ez bakarri laneko gauza baizik eta aisialdia edo etxean egotea lasai asko, guztietarako. Hor, medikuntz nola da, munduko osasun erakundean dauka pertsonen zereginen sailkapen bat, eta horren arabera, esaten duzu, honetarako zer teknologia... Behar berezi honetarako zer datorkizu zuri ondoen. Zer gauza dauden eta gero EAPA merezi dizun, edo ez, hori. Ortopedia batzuk ere lagunde dezakete kasu batzutan. Urtean, 6.000 pertsona baino gehiagok izaten du iktusa Euskal Herrian. Gehiengoa ondo errekuperatzen da,
baina 30%ak ezgaitasuna sortzen duen ondorioren bat jasaten du. Orekaren asaldura da ondorio ohikoenetako bat, eta arazoari aurre egiteko fisioterapia saio luzeak behar izaten dituzte pazienteek. Euskal Herriko Unibertsitateko ingeniariek pertsona horien errehabilitazioan lagundu dezakeen gailu bat garatu dute, eta une honetan Gorlizko ospitalean ari dira probak egiten. Oreka arazoak ebaluatu eta errehabilitazioan laguntzeko, prototipoaren garapenean lan egin dute ingeniariekin batera ospitaleko mediku eta fisioterapeutek. Gailua sentsorizatutako plataforma mugikor bat da. Plataformak programatuta dauden mugimendu ezberdin batzuen bidez egiten du pazienteari desoreka bat eragin. Guk sensoren bitartez, makinak dituen sensoren bitartez, ikusten duguna da zelan egiten duen desorekari horri aurre pazienteak. Ikusten dugu zelan bere gorputzak egiten duen edo aurrera, edo etxera, edo alboetara oreka mantentzeko. Orekak, horrela deitzen da gailua, pazienteen orekari buruzko informazioa objektibatzeko aukera ematen du. Eta hori da fisioterapia saio arruntekin alderatuz eskaintzen duen abantaila. Izan ere, pazientearen egoera eta errekuperazioaren bilakaera zenbakitara eramaten ditu. Makina daukan kapazitatea da beti mugimendu berdinak sortzen ditu, beti perturbazio berdinak sortuko ditu, eta orduan ere neurketak konparatu daitezke egunetan zehar. Hori garrantzitsua da, azken finean ere rehabilitazio prozesu luzeak izan ohi dira gaixotasun hauetan, eta baimentzen du rehabilitazio prozesu horren jarraipen egokia egitea denboran zehar. Ospitale honetan, entsegu klinikoa egiten ari dira oreka kaltetuta duten pertsonekin. Entsegu klinikoaren lehen fasean osasuntsu dauden 20 pertsonak parte hartu dute. Ondoren, ospitalean bertan ingresatutako pazienteek ere parte hartu dute. Entsegu klinikora iristea prozesu luzea izan da. Pandemiaren aurretik eman zituzten lehen urratsak. Ikerketa talde honek osasun arloan ekarpena egin zezakela pentsatu eta Gorlizeko ospitalarekin harremanetan jarri ziren. Han, errehabilitazio saioetara joateko gonbidapena jaso zuten. Eurekin egon ginen ikusten nola lan egin zuten, zenolako terapiak erabiltzen zituzten, zenolako metodologiak rehabilitazioa egiteko, eta ikusi genuen gauzak nahiko subjektiboak zirela, batzutan galderetan oinarritzen zirela, egun batean mediku bat zegoela, baina beste egun batean beste bat zegoela. Ikusi genuen datu objektiboak edukitzea garrantzitsua zela. Hala, aurrez garatutako prototipoa, orekaren errehabilitaziorako egokitzea adostu zuten. Eta prozesu horrek makina egokitu ez ezik, pazienteekin lan egiteko segurtasun neurri asko hartzea eta zertifikazio ugari lortu behar izatea ere eskatu du. Horiek guztiak gailu medikoak garatzeko ezinbestekoak dira. Ospitalarekin elkarlanean aritzeak, gailuaren ezaugarriak pazienteen beharretara doitzeko balio izan du. Eurek izan dira azken finean, makinaren mugimendu esparru guztiak, tamaina guztia definitu dutenak, eta gero guk eure behar horiek egokitzen joan gara diseinu baten gainean. Segurtasuna bermatzeko plataformak arnesa eta euskarriak ditu, baina garrantzitsuena mekanismoa bera da, mugimenduak sortzen dituen tresneria. Bertan dagoz motoreak, elementu mekanikoak, eta gero neurketa egiteko gaitasuna ematen diguten sentsoreak. Plataforma bera sentsorizatuta dago, lau sentsoren bitartez, eta horrekin neurtzen dugu pazienteak zenolako erreakzioa, zenolako indarra egiten duen plataformaren gainean. Eta indar hori nola mugitzen doan plataforma gainetik. Ospitaleak dituen behar zehatzei erantzunez, ingeniaritza eskolan eraiki zuten tresna,
eta bertan dagoeneko gailu hobetu batekin lanean ari dira. Oin bakoitzarentzat plataforma bana du Balance deitu duten prototipoak, eta oreka izeneko gailuarekin alderatuz, honek mugimendu gehiago egiteko aukera ematen du. Plataforma bakar baten ordez, bi plataforma ditugu, bat oin bakoitzerako. Hala, biak batera mugi daitezke bat bakarra balira bezala, eta Gorlizen ikusi dugun bertsioaren mugimenduak egin ditzake, baina oin bakoitzeko mugimendu independenteak ere egin ditzakegu. Eta horrek aukera ematen digu simulatzeko egoera ezberdinak. Martxan edo oinez ibiltzea, eta eskailerak igotzea eta jaistea, hau da, orekari modu ezberdinean eragiten diogu. Ariketa aukera handiagoa du eta beraz lan hobea egin dezakegu. Mekanika, kontrolaren ingeniaritza eta elektronika duten gailuak industrian ohikoak dira eta osasun arloan ere sarri erabiltzen dira. Exoeskeletoak, kirurgiarako robotak zein errehabilitaziorako gailuak dira adibide batzuk. Guztiak ere pertsonen beharretara egokitutako teknologiaren eredu ezin hobeak dira. Gizartea sartzen ari da, hori errealitate bat da. Ez dakit garatzaileek kontuan hartzen duten hori, zenbateraino hartzen duten? Bueno, guztiontzako diseinua bai teorian aipatzen da gure ikasketetan, pertsonen zentratutako diseinua ere aipatzen da, eta bai, hemen zahartzen ari gara, geroz eta gehiago, eta kontuan euki, galerak eukiko ditugula orokorrean, memorialdetik bai, orduan, bai, guzti horiek ere kontuan euki berdia, eta, bueno, agian egin beharko lirateke interfaze batzuk, moldagarriak egoerara. Normalan teknologia irisgarriez hitz egiten dugunean hardwarea etortzen zaigu burura, baina softwarea ere zaindu behar da, ezta? Eta zuek horretan lan egiten duzu, ezta? Bai. Orain arte tradizioa izan zen programa bat eta guztiontzako interfaze berdina. Baina hoberena da aukerak irekitzea, ez dakiz egoeratan dagoen pertsona bide honetatik joateko, programa erabiltzeko, edo ez dakiz hizkuntza erabiltzeko, hizkuntza irakurterraza erabili, beste pertsona bentsako estresatuta baldin bazaude ere, ondo torriko zaizu ulerterraza. Alegia software moldagarria, ongi ulertu badute, ezta? Eta horrek egiten du software bat irisgarri egingo luke. Egin dezake, bai, pertsonaren ezaugarrietara moldatzea, irisgarriagoa izan daiteke. Aisialdia, hezkuntza lana, administrazioarekin ditugun harremanak irisgarriak dira alor horiek guztiak? Gu batez ere landu ditugu web bidezko harremanak. Administrazioarekin, baina bai, web bidez, hor, askotan gertatzen da adibidez PDF-en kasua. PDF asko eskaneatuta daude, eta orduan irudi bezala jasotzen dituzte ahots sintesien programek. Eta orduan ez dakite nola ze testu dagoen eta ezin dute irakurri eta horiek ez dira irisgarriak ikusmen desgaitasuna dutenentzat. Gero beste arazo bat ere badago formularioekin. Formularioak edo botoiak ez daki nola ez, adibidez hori ikusi izan dut banketxe batean, zenbakia dauzkaten botoi batzuk aldatzen doaz sartu nahi duzun guztietan. Claro, nola adierazten dira horiek itxuentzat, nola adierazten zaie, edo kaptxa zoragarriak. Badago... Hitz egin genezake kaptxei buruz luze eta zabal, ezta? Badago lana kaptxa irisgarriak egitearen inguruan. Hor badaude hainbat arazo eta, konpondu behar dituzte administrazioek. Gure taldean badago doktorego tesi bat martxan, batez ere web bidezko formularioen inguruan, eta, hor ari da ikusmen urria duen ikasle bat horren inguruan lan egiten, eta batzutan kanpoko erabiltzaileak, elkarte batzuetako erabiltzaileak ere etortzen dira probak egiteko eta egiaztatzeko ze arazoak bitzen dituzten. Azkenean gakoa hemen ere azken erabiltzailea kontuan izatea, ezta? Bai, hori kontuan eduki beharko litzateke, eta hor dauden esiak hausten ditugun elkarrekin jartzeko toki berean garatzaileak eta erabiltzaileak hori.
tarteko bideak aurkitzeko guztion mesederako, zubiak eraiki. Gailuak burmuinarekin kontrolatu daitezke? Laster, bai. Objektuak edo gailu elektronikoak gogoarekin mugitzeko teknologia zientzia fikzioa zen orain arte, baina badirudi laster errealitatea izango dela. Garun ordenagailu interfazeen bidez egin ahal izango da. Sistema hauek neuronak elkarrekin komunikatzen direnean sortzen den aktibitate elektrikoa prozesatzen dute, deskodetu eta gailu batera bidali. Neuroteknologiak izugarrizko hazkundea izan du azken urteetan. Egin dituzte lehen probak gizakiekin eta emaitzak arrakastatsuak izan omen dira. Arazo neurologikoak dituzten pertsona batzuentzat lagungarria izan daiteke teknologia hau, hala nola garun paralisia dutenentzat. Baina aditueko hartarazten dute, gaizki erabilizkero arriskutsua izan daitekeela pazientearentzat. Zure ustez, hemendik 10 urtera mundua irisgarriagoa izango da? Espero dut baietz. Ni itxaropen hori... Itxaropena esan behar da, ez da? Itxaropen hori daukat. Baina, leno esan dezala, Oraingoz, hurbilpen erreaktiboa dago, ea proaktiboa... Partxeak jartzearena, ez da? Hori partxeak jartzearena, ea hori hausten dugun eta hasieratik proaktiboki, kontuan eukitzen ditugun erabiltzaileen beharrak, ezaugarriak eta garatzaileek beraien ezagutzak elkarrekin gauza irisgarriak egiteko hasieratik. Hori izango litzateke mundu irisgarriago bat lortzeko gakoa, edo zeberste gako leudeke? Nik uste dut, formazioa falta da mundu mailan, jendeak ezagutu dezan teknologia irisgarriak existitzen diela, posibilitatea badagola gauza irisgarriak egiteko, eta, atzetik badatorrela legedi bat ere bermatzeko hori. Etorkizun horretan irisgarri hori lortzeko adimen artifizialaren laguntza beharko da? Nik uste dut adimen artifizialak asko daukala egiteko, adibidez leheno komentatu dugu moldagarritasuna. Moldatzeko pertsona bakoitzari, adimen artifizialak, ikusi izan dugu, ez dakize aplikazioetan, gero proposatzen dizkigula, guretzat egokiak dien produktuak erosteko, egokitzapenak. Orduan, interfazetan ere egokitzapenak egin ditzakete. Gero badago arriskua, ean oraino joan daitekeen adimen artifiziala. Betikoa. Leheno bazegoen jendea, ahotsa galdu behar zuena, bere ahotsa grabatzen zuena, etorkizunean botoi batekin esateko goze naiz, guazen ez dakin ora, bere grabatutako ahotsarekin, besteei ezagutera emateko zer nahi zuen. Claro, orain adimen artifizialak grabazio gutxi batzukin montatu ditzake mezuak zure ahotsarekin. Tira, etorkizun irisgarri hori lortzeko eta esan duzun egoera kontuan izan da, ez zaizu lani faltako, ez da? Ez, espero dugu, lana aukiko dugula, baina ikusi beharko da, hurbilpen proaktiboa da, hasieratik kontuan eukitzen bada jendea. Erabiltzailea kontuan duen diseinua. Hori da, jarri garatzaileak erabiltzaileekin eta hori hasieratik egitea lortzen bada eta erabiltzaile desberdina bakoitza bere gaitasunekin baldin azaltzen badia, horrela, hasieratik gauzak irisgarria dien, eta ez orain arte batez ere egon den erreaktibo hori egin gauzak eta gero patxeak. Partxerik ez. Partxerik ez. Hasieratik kontuan euki jendeak desberdintasuna dauzkaguna. Osondo bat Nestor, eskerrik asko. Zeuei. Teknologia egokitua zaritu gara gaur eta irudiotan ikusten ari zaretena justu kontrakoa da. Duela urte batzuk jolas moduan sortu zen ekimen viral honen helburua zen soinua igo eta jaisteko kontrolik deserosoenak diseinatzea. Ordenagailuaren kokapenaren arabera ezartzen du interfaze batek volumena, igo edo jaisteko mugitu 100 kilometro. Eragin erruletari, ea zer irteten den.
margotu kontrol barra. Txantxetakoak eta zentzugabeak dira kontrol denak eta zera erakusten dute, batez ere diseinuan dabiltzanei. Ez zaildu, berez egokia eta erraza den teknologia bat. Datorren astera arte, agur!